Lehenengo eta behin, azaltze gure dugune da, lab sindikatuek maiatzaren lehen honetarako maigainen jarri dugun lema. Borrokatu, matxinatu eta irauli Euskal Herria eta gu Durangaldien irauli Durangaldea. Segaitik duda barik jarraitzen dugulako mantentzen borroka dela langile dekogun tresnarik nagusiena. Borrokarekin aurre egin behar dutzegulako azken urtietan egon dien erreforma guztizei, egon dien mehatzu guztizei, egon dien dekretu guztizei borrokaz erantzun dutzegulako eta hemendik aurrera bebai borrokarekin erantzun behar dugulako. Eta irauli eta matxinatu. Segaitik, uste dugulako momentua dela aski da esateko eta momentua dela hau guztia aldatzeko, gizartea jauzi bat emoteko eta danok batera aldaketarako urratsak emateko. Horregatik, Durangaldetik bai dei egite gure dotzegu, Durangaldeko pentsiodun, langabetu, langile eta sektore ezberdinetako langile guztizeri datozen mobilizazioetan, datozen borrokarako deialdizetan, eta batez be, proposatzera goiezan aldaketa sozialerako planteamendu honetan parte hartu deizien. Aspaldidanik esaten gabiz, eta ez lan bakarrik, orokorra da, Euskal Herrize emergentzia egoera batien gauzela. Eta Durangaldie ez kauza duetxika emergentzia egoera horretatik. Durangaldien bai oso egoera larri bizi dugu. Azken langabezia datuen arabera, dagoeneko 6.800 langabetu pasau doguz Durangaldien. Eta larrizena ez da 6.800 langabetura heldu garela, baizik eta emoten dagoela honek ez dekola mugarik, eta bonuntza jarraitzen dagoela. Eta oraindik instituzio batek ez, politikoek ez dabila neurri eraginkorrik ipinik langabezia horrekin bukatzeko. Orduen, lehenengo eta behin politikak aldatu behar direla esate gure dugu. Eta politikak aldatu bai langabeziarekin bukatzeko, baina baita be gaur egun dagoen lana ez daiken bukatu. Eta hor deko guz, kasu asko, baina azken azkidotan hauetan dabigun iketze eta saneloiren kasue. Orduen, ez daigun zuntzitu gaur egun ondo funtzionetan dauen enpresa bateko lana. Eta horregaitik eskatzen dutzegu gaur bebai eta aprobetzetien nahi dugu instituzio guztizei iketze eta saneloi eta egoera bardinen dauzen enpresetako lanpostuek bermatu deiziezela. Argizte gure dugu bai, lab sindikatutik, emergentzia egoera hau ez dela krisiaren ondorioa, estrategia kapitalista baten ondorioa dela, eta horregaitik ezin garela krisiaren aitzakipean eta beldurtuta etxean gelditu, baizik eta herri mugimenduek langileok aurre egin behar dutzegula egoera oneri. Gainera hau ez da bukatu, erasuek etorri die lan erreforma dekretuek eta gehiago datoz. Hor dekogu apirilaren 26-erako, ostiral honetarako, Rajoyek esan dauen beste dekretu bat edo bi egongo diela. Azkenengo hiletan ekatute gauz entzutiaz beste pentsioen erreforma bat egongo dela, eta guzti horrek gure egoeran eta gure eskualdeko jendien bizikalitatien eta pobreziaren gorakadan eragiten dago. Eta gainera, eta zoritzarrez, Gasteizko gobernuek, eta baita Iruñako bai, baina Gasteizko gobernuek politika horrek babestu egiten dauz eta politika horrek aplikatu egiten dauz. Eta Durangarra dan Urkullu jaunari eskatuko eunkizo, izteko alde batera politika horrek eta benetan Euskal Langileon eskubideak defendatu deiziela. Zentzu horretan aipatzea gure dugu guretzako alarma berezi bat pizten dauen uztailaren 7ko data. Uztailaren 7an berez negoziazio kolektibuen erreforma eginda esan zan lan hitzarmenak kadukatu egingo ziela. Uztailaren 7tik aurrera Durangaldeko eta Euskal Herriko gutxienez Hego Euskal Herriko langile guztiek hitzarmen barik gelditu aldiez. Baldin eta borrokaren bidez ez badabe lortu sektoreko hitzarmenen bat, provintzialen bat badau, edo enpresaren baten edo zer. Horrek zen nahi dago esan, joango liratezkeela, estatu maila Madrilen sinatu bada hitzarmen estatal batera, ikusi beharko geunke hitzarmen hori zelako da, eta bestela langileen estatutura. Momentu honetan, metala eta Durangaldien gehiengo nagusi bat dan metaleko hitzarmena Bizkaikoa kadukatzen bada,
Madrilen momentuz ez dago hitzarmenik, eta aplikatuko zitzaien langileen estatutua. 650 euro hilean soldata jarri ahalko jake uztailaren 8-tik aurrera. Orduan, alarma gorri bat pizta gure dugu negoziazio kolektiboaren defentsan eta langile guztizei borrokara altzau daikezela. Argi dekogu politikarizengandik eta instituzio ezberdinetatik ez dagoela borondaterik, ez dagoela gogorik hauan aldatzeko. 2008tik gabi zentzuten hau aldatu behar dela eta egiten da izena da dekretu eta lege ezberdinen mahai gainen ipini, baina behin eta berriro langileen kontrakuek dienak eta ez langileen egoera babestuko dabienak. Eta horregaitik labetik defendatzen dugu aldaketa sozial bat, frente sozial bat sortu behar dela guzti honeri aurre egiteko, eta inzuzen testuinguru horretan kokatzen dugu maiatzaren 30ko greba orokorra. Izan behar da egun bat, Euskal Herrisek, bai bertoko zein kanpoko politikarizeri esango dutziena nahiko edala. Euskal langile gisa bide propio bat egitera goiazela, eta hemen ez dugula onartzen beste aitzakiarik, eta Euskal langileon herri bat sortzera goiazela. Eta horrekin lotute egoera eta Durangaldean egoera irauli beharra dagoela. Eta iraultzeko modua mobilizatzea da. Eta iraultzeko modua borroka da. Eta horregaitik dei egiten dugu maiatzaren lehenean Durangoko kaleak betetzeko. Eta zentzu horretan deialdi ezberdinak. Ez dugu nahi Durangon bakarrik zentratzea maiatzaren lehena, eskualde guztira zabaltzea nahi dugu, eta horregaitik 10 erdietan kotxe karabanak deitu duguz, Elorriotik, Ermutik, Zornotzatik, hasite eta Durangon bertan bai kotxe karabana bat egingo dugu. Gero 12 erdietan manifestazio egingo dugu, Txikiotegitik hasite, labeko idazkari nagusi zer, Ainhoa Etxaide aurten Durangora etorriko da manifestazioa. Ikusite Durangaldiek bizi dagoen alarma egoera larrize erabaki dau sindikatu guztizek Ainhoa Etxaide eskualde baten egon barre ebala eta erabaki da Durangaldien egongo dela. Eta gero ordu biterdizetan herri baskari bat egingo dugu, langile guztizio bizi dugun egoera gogor honetan, momentu gozo bat bai pasau daigun lehenengo eta behin esango dugu arazo handi bat dagoela, ez dakit saiatu zarien zuek olako diagnostiko batekin edo daturen bat topetan, baina benetan zailtasune dauz gaur egun hainbat datu topetako. Eta horrek susmoek pizten dauz. Segaitik ez dutetan biez datuek 2010-2011 aurrera datu topetie oso gatza da. Oso gatza da, lehen larrize bazien, gaur egun larrize hau izango dielako. Eta honek emotozkun susmoe da, instituzioek ez ete da bizan, datuek eskutetan, benetan jendarki konturatu ez daiken, egoerien larritasune sekunturateko dan. Horrekin nahi dutena esatie da, lehengota behin, zailtasun haundizek eukin jo guzela datu batzuk topetako, eta fiketan bazaile hainbat gaitan ez dugu lortu. Eta aurkezten dugu 2010ko datuek, baina kritika horregi lotute. Horrekin batera igual, aipagarri zena eta eskualdieri dagokizonez langabezia datuek. Langabezia datuek ize hirukoiztu egin diez. Hirukoiztu diez batezbe herritzikizetan, Izurtza, Mainari, Berrizen, Olakorrizetan hirukoiztu egin diez, baina herri handizetan bebai ize hirukoizteko bidien dauz. Eta egoire benetan den larrize da. Eta konparatiba batetik langabezia industriari dagokizonez, esan behar dugu Bizkaiko langabezia tasa Durangaldeak bikoiztu egiten dauela. Hau da, Bizkaiko langabezia tasa 14%koa bada, eta gabiz hitz egiten 2011ko datu inguruz Durangaldekoa 30%koa da. Badakigu 2011tik gaur egunera arte langabezia desente gondala Durangaldean, hau da, datu hau gaur egun desente larrizaue izango zala.
Horrekin lotute bai, eta aipatzea gaitik, eta igual sektorien irakurketa bat leiki gaitik, azpimarratze gure dugu gure kezka hundizen nekazaritzari dagokizunez. Nekazaritzako langabezia kopurua laukoiztu eginda 2008-tik 2013-ra. 2008an 20 langabetu bau esan erregistrauta, momentu honetan 85 langabetu dauz erregistrauta ZPren datuen arabera. Baina lan dabe, beste sektore guztizetan bai, bikoiztu gitzienez eta batzutan ize hirukoiztu egiten da. Eta beste datu bat esatigaitik, 2008ekin alderatute, oindala hilabete martxoko datuen arabera, 4.289 langabetu gehiago dauz Durangaldien. Eta hori exagerazio bat da. 2000 eta pikuti, 6.000 eta pikura pasau gara. Eta zentzu horretan igual datu moduen langabezia askunde ehunekoetan kontuten eukinde, haundizena eukin dauena izorreta izendalabe aipatuko geuke. Eta horrekin batera, ermuan kasu bai aipagarrize da, eskualdeko herri gehienak dauz Bizkaiko langabezia tasarekin nahiko bardin dute, baina ermue dau Bizkaiko langabezia tasa baino desente gora. Eta horrek arduratu egiten gaitu, eta gaina igual aipatzi gaitik, gaur egun ezintasune dagoelako jente guzti hori berriro lan munduratzeko. Horregatik esaten dugu aldaketa baten beharra dagoela.